Gaurko musika zuzenean telebista saioan reggae giroak izango dira nagusi. Gaur gurekin, Beñarrantz. Arratsaldeon Iker. Arratsaldeon Goldo. Hemen elkartu gara Parke Eder honetan eta hitz egiteko eskuartean dudan disko honi buruz, argitaratu duzun estudioko azkeneko emaitza, Beñarrantz izenean eta argizulorekin. Hala ere, Iker, joan gaitzezen zure sustraietara, noiz hasi zinen zu musika mundu honetan, noiz abiatu zenuen bidai hau? Ni duela ia 10 urte hasi nintzen musika munduan. Lehenengo rapa egiten, hor geneukan taldetxo batekin, pixkat rapa eta reggaea nahastuz, bat saunek egin izan duen eran, edo. Eta hortik aurrera talde hori barandu egin zanean, gero hasi nintzen nire kabuz pixkat rapa egiten, baina ere reggaea pixkat sartzen, ze nik betianik reggaea entzun dut, eta pila gustatzen zait. Eta horrek hartu zen azkenan pixu handiagoa, eta Beñarrantz izenakin hasi nintzen kantatzen, eta batez ere, hemengo sound sistemetan eta horrelako reggae saioetan egiten, kontzertua baino gehiago reggae saioak diskoekin pintxatzen, kantatzen pixkat freestyle modukoan, eta horrek azkenean egitean pixkat harremana inguruko reggae eszenakin, eta hori hemen Donostiko George Palmer ekoizleakin, atera nuen maketa duela 3 urte. Top ranking, eta hori izan da nire aurkezpen gutuna orain arte, diska batera dugun arte, baina ez de gelditu ez da asteburu bat ere, beti jaiak antolatzen edo gauzak egiten. Beste hainbat ekimenetan ere murgilduta zaude, baina gaurko aitzaki izango da honako disko hau, eta hau elkartzen zara Argizulo kolektiboko lagunekin, eta Ganbaratik izeneko diskoan sakontzen duzu, ez? Nola izan zen pixkat Argizuloren parte hartzea ekimen honetan, nola elkartzen zera Ladix eta Mikelekin, eta nola sortzen dira kantu hauek? Duela 3 urte, uste dut izan zela, 2017ko bukaeran, Egoik, Rude Kanka izenakin selekzionatu eta teklatua jo, melodika jo ere egiten duena. Aurkeztu egin gintuen Ladix eta biok, zeberaiek bazebiltzan ritmoak egiten eta nahi zuten jende euskaldunak lan egin. Eta orduan kontaktuan jarri ziren nirekin eta Eiderrekin, lagun batekin, lagun mina. Eta hasi ginen beraien estudiora joten, pixkat entzuten ea zer zeukaten, ea guk ere zer algenun egin, eta guzteri. Eta pixkanaka hasi ginen abestiak sortzen, eta azkenean juntatuz eta grabatuz gauzak eta esan dugu, hemen badaukagu material desente ez, eta hasi ginen pixkat kriba modukoa egiten, hau ez, hau bukatuko dugu, hau hemen bidean geldituko da, eta horrela sortu genuen pare bat urte berandugo, azkenean genukan diskoa eskutartean. Nagusiki, Ladix eta Mikelek osatu dituzte ritmak, direla baseak eta pixkat melodiak eta hori, eta zu horren gainean letrak sortu izan dituzu, ez? Bai, hori da. Esan daiten bezala batzutan era ezberdinetan, esan behar da, kasu honetan ritmak bazeudela sortuak hasieratik, horregatik diskoa erosten duenak ikus dezake bakoitza daukala bere izena, beraiek hasieran jarri diziotena. Baina honetan gutxienez horrela egin genuen, eta nahiko gustora egon ginen, gero juntziran ere pixkat retokeak egiten, gauzak aldatzen eta guztiri, baina hori esan daiteke ritmak hasieratik bazeudela hortxe sortuak.
diskoa, ganbaratik diskoa, reggae disko bat dela esan daiteke, beste ñabardura batzuk ere badaude tartean, baina reggaea da diskonen zutabe nagusia, eta aipatu duzunez, 70 eta 80 hamarkadako reggaea, ez? Bai, horixe da. Hemen dauden doinuak eta soinu mota ere bai, esan daiteke Jamaikako 70ko eta 80ko hamarkadako estiloak direla, ez? Roots deitzen dena eta rabadab deitzen dena edo pixkatere digitalakin koketeatzen hor. Eta azken finean da guri gehien gustatzen zaizkigun estiloak, niri reggaea bere estilo guztietan gustatzen zait, baina egia da nik sortzeko horrelako terrenotan erosago sentitzen naizela. Badet baina zizute mango, nik badet baina zizute mango. Ei badet baina zizute mango, ez dizute mango. Nik badet baina zizute mango. Ei badet baina zizute mango. Brr badet baina zizute mango, ez dizute mango. Milaka patroi eta milaka estilo, erlibi bezala ni naiz petrikillo. Jarri da zu CD-a edo vinilo, metro edo litro, gramo edo kilo. Eurte zinaten itzen jario, ez bada originala neri ez dit balio. Utzi da zu adierazten gorroto edo amodio, ea altavoz edo sound system dela medio. Beti musikaren bidez autogestio, nire filosofiari tinko eusten diot. Hau ez da joku bana ez da lana ez den, da hemen aukaztu dana ematen beste behin. Estilo gozagarriagoa ezin da sortu, esaldi bat esaldi bita hiru lotuz. Mendian errekan basoan ta portun, oasi bihurtzen dizkizut basamortu. Argizulo zestoan dagoen estudio laborateri bat da, bertan Mikel eta Ladeiz egitzen dira, beste batzuen artean imaginatzen dut gauza sortzen eta eraikitzen. Diskonetako kantuak nola sortuak izan dira? Instrumentoak egon dira fisikoak, ordenagailuz egindako musika badago, imaginatzen dut bietatik, ez? Bai, bietatik pixat. Gainera, ere esan daiteke Argizulo, zuko esan dezu bezala pixat laborategi moduko dela, ze ez dira beraiek bia bakarrik, ikus daiteke ere haizeak ere badaudela, gitarraren bat ez dutena beraiek sartu, bateria batzuk ere ez zituzte beraiek jo, baina azken finean Argizulo zigilua dara matea, beraien lagunak direnak, badidez Amabitribun ibilitako txato, bateriakin, eta gero besteak, orintxe ez ditut izena gogoratzen, baina ere beraien beste lagun batzuk parte hartu dutenak. Eta nik uste zilegi dela esatea ez dela, azkenan jende gehiago dela hor, baina ez eta gero kredituetan ez atera nahi izan, hortxe gola. Eta bai, esan dezunez, pixkat bietatik nahastu dute. Adibidez, gitarra batzuk, perkusioa, badira analogikoak, baina gero asko ere egin dute Logic programakin. Eta hor azkenan nahiko murgildu dira eta soinu digital horiei ere ateratzen dioten nik uste kadentzia hori, reggaearena, horremeste gustatzen zaiena, hor badagoan iztasuna. Eta ere, komentatu beharko nuke, nahasketa maila, estudioko maila, ere erabiltzen dutela bereek instrumento bezala. Hori da dub deitzen dena reggaean, jakin dezazuen ere bai, abesti guztiak eta dub bertsioak direla zuzenean nahastuak. Playa ematen zuten, pista guztiak, bombo, kaja, charles, ahotsa, perku eta guzti hori, eta zuzenean egin da. Ez dakizama bertsio egin zituzten, gero juten ginen aukeratzen eta hori, baina hori azken finean ere bai modu organiko batean edo, egina dela. Bideo horretan hemen aipatu diteke 8 kantu daudela eta gero 4 dub bertsio, ez? Aipatu ditugun nahasketa mailaren manipulazioa edo eraginarekin, ez? Hori da. Bai, dub musika da, reggaearen azpi estilo bat esan daiteke, baina ere esan daiteke musika baino teknika bat dela, ez? Gero teknika hori beste musika askotan ikusi izan da eta askok esaten dute, elektronikan eta dana kriston influentzia izan duela. Eta, pentsatu genuen ondo gongo zala
da bertsio horiek egotea, ze azken finean da argizulok egiten duen gauza bat ez bakarrik ekoiztu edo instrumentuak jo baizik eta ere zuzeneko nahasketa hori egin, ez? Beraiek zuzenekotan horrela nahasten dute, txalapartarekin ere nahastu izan dute zuzenekoetan, eta bueno, ondo zegoen hori diskoan egotea, ez? Jendeak ere ikusteko, abestiek beste irakurketa bat izan dezaketela, eta sentitu daitekela ere musika beste modu batean. Kantu beraren bertsio ezberdinako erremixak dira azken finean, ez? Bai, horixe. Ongi, aipatu dugu rapetik zatozela zure lehenengo pausa rap mugimenduan eman zenituen abeslari bezala, reggaea iritsi zen gero zure mundura, orain biak uztartzen dituzu. Zer da, zein alde dago batetik bestera? Rapetik reggaera, zein alde dago? Esango nuke, argiena da melodia, ez? Reggaean melodia dago, rapan egon daiteke, baina, printzipioz ez dagoten, ez? Ez nik esango nuke dela hitzekin perkusioa egitea. Eta batez ere, kanten egitura ere bai, asko aldatzen da adibidez. Niri kostatu izan zait, kentzea raparen egitura horiek nire burutik reggaea egitean. Azken finean, beste kadentzia bat, edo paroi gehiago, letra poetikoagoak, edo holakoa. Azkenen finean, rapa ere zuzenagoa da, letra aldetik. Ez du igual abstrakziorako horren beste espazioa uzten. Eta, bakoitza bauka bere gauza honak eta bere limitazioak ere esango nuke. Yo vengo de casa y voy a donde sea, al encuentro de mi particular odisea. Que te jodan Atenea, solo busco verdad, no gustar ni encajar. Yo me salgo, no hay más, barricadas mentales, mis neuronas se sublevan, no pueden parar esta hiperactividad interna infernal, carga que mi cabeza siempre lleva. Pero yendo a tiendas me divierto más que con linterna. A mí no me da respuestas lidios en cualquier sitio, cuando las dudas se me salen por los resquicios. Cada uno tiene sus trucos y yo hoy me siento mago. Yo ya no escupo por llenar el cupo. En grupo solo, arriba o abajo, deprisa o despacio, como solo lo hago, o sin pensar o me decido al final. Pero siempre una pregunta en mi mente va a rondar, sí o no, ¿cuál es la mejor opción? Dímelo, unas veces sale bien, otras no, sí o no, ¿cuál es la mejor opción? Dímelo, dímelo. Letretan esango nuke bizipoza dela nagusi, azaltzen da pakea, azaltzen da maitasuna, gero badira kritika sozialeko kantu pare bat ere, baina disko koloretsua dela esango nuke letretan ere, ez? Bai, nik ere hori esango nuke. Azken finean nik uste mezu positibo bat ematea beti ondo dagoela, ez bakarrik deprimitzea, nahiko daukagu lehioa iriki deprimitzeko, ez kanpoan gertatzen denakin. Eta, batzutan ere hori saiatzen ez ere islatzen, ez? Badaude arrazoiak triste edo haserre egoteko. Baina, horren aurrean jarrera ezberdinak hartu daitezke, ez? Eta nik hartu nuke jarrera positibo hori eta, beti ere, goraipatzen ere bizitzako gauza onak, ez? Edo, bai introspekzioa, begiran bezala, ez? Bai maitasuna edo, ligoteoa maiten bezala. Edo, ere pixkat, disfrutatzea egiten dezunaz, edo autoafirmazio hori daukazuna gatoz edo badaiten. Esan daiteke, reggae mugimendu handegarrun bat egon dela Euskal Herrian betidanek, beti egon da jendea reggaea egiten, naiz eta igual titular handietan ez azaldu. Azken boladan orden esango nuke belaunaldi berriak batu direla, zu bezalako jende gaztea batu dela mugimendura eta geroz eta nabarmenagoa dela, ez? Bai, noski. Oraintxe hasiko banintz jendea aipatzen, ez nuke bihar arte bukatuko ziurrenik. Jende asko, esan lehenago komentatu egun bezala, azpi eszena asko daude, ez? Adibidez, Skinhead azpi eszena, Sound System Roots azpi eszena, gero ere agian dub, stepa modernoagoa, dancehall eszena hori, ez? Stepitik hasita gero Tolosan, Anoetan eta Irunen zabalduana, Bilbon ere bai. Eta, esango nuke oso aberatsa dela, baina oso underground zuk esan dezun bezala. Nik bai esango nuke reggaea edo musika jamaikarra Euskal Herriko musikan oso sakon sartu dela. Ska eta reggaea toki guztietatik sartu izan da, hemen izan genuen hasieratik rock erradikala, zegoen momentuan hori deitzen dutena, potatu, kortatu, eta ertzainak eta itoitze bai egin izan dute, beti ska eta reggae eta hori. Baina egia da,
eszena bezala, agian ez dela, nidak enez irakurri jatenez, kontatu jatenez, agian ezan existitzen. Eta hori bai egon zan lehenago agian estatu mailan, horregatik igual agian lehenengo sound sistemak ez dira horren ezagunak Euskal Herri mailan, baina bai estatu mailan. Eta gero, bueno, azkenean Euskararen bidetik, batez ere, bat sound sistemen bidetik, eta glaukomaren bidetik, eta holako jendearen bidetik, bai sartua pixka gehiago, batez ere, ez dakit nola esan, terminoak edo kodigoak, ez? Orain jendea baki zer dan pull-up, zer dan dancehall, zer dan gauzaiek, ez? Eta, bueno, hori positiboa, ez? Azkenean jendeak ezagutzea eta horrela gerturatzea pixka gehiago, estena underground hortara. Bueno, azken diska entzungai dagoenez, datorren maketako rap pixkat motako dizuet. Donostitik Beñarrantzekin raptarraga muffin old school styling. Donostitik Beñarrantzekin raptarraga muffin old school styling. Ekarri zara talek public enemy and anthrax. Banderak bera hoxe da nire mantra. Estatonek nire onarpena ez dauka. Arrazoia izateko ibili bermultaka. La mierda del PSOE me sigue sabiendo a caca. Orain terrorismo deita rapa, detraka. Demokrata, faltsuak zelatan. Adierazpen askatasuna zaborran botata. Haien aurrera pausu, gure frakasu. Preso politikoen horren beste kasu. 27 makroepeketa, Katalunia orereta eta altxasu. Eta bitartian gure herria ustelkeriaz josi haut. Ez lehen begiak ta belarriak, kitxiak, ezajasangarria hien hipokrizia, izpilatze bat da Euskal Oasia. Iker esku hartan dokan nik CD formatuko diskoa, baina sarean ere eskuratu daiteke eta online entzun ere ez. Bai, hori da. Bueno, online dauden plataforma ezberdinetan igual izan dugu, YouTubeen, Bandcamp, Spotify, eta gero ere iTunes eta beste guztiak asko ditudanak ezagutzen, baina hortxe gaude igota. Eta CD eskuratzeko, Bandcampen bertan erosi daiteke, baina ere nire sare sozialetan, bai Facebooken edo Instagramen, nire idatzita eskuratu daiteke. Bandcampen baino merkeago, ze Bandcampen hortasak sartze dizkigute, orduan jendeak jakin dadin, 5 eurotan egongo litzateke. Bueno, Iker, orain litzateke momentua diskoa hartu, eta zuzenekoetan aurkezteko, zuek antolatzen dituzuen festa ederroietan musikaz gozatzeko, egoerak ez du erresten, baina noizbait errestuko du. Eta nolakoak izango dira disko honetako aurkezpenak? Disko honen aurkezpenak, planteatuta genituen bezala, hau guztia gertatu baino leheno, gu planteatzen duguna da zuzenan dub egitea, estudioko maila edo hartu eta horrekin jolastu. Eta orduan, hori erabilia daiteke instrumentu bezala, eta aldi berean ahotsa, nire ahotsa, beraien ahotsa, beraiek ere kantatzen dute batzutan, animatzen baldin badira. Eiderren ahotsa ere bai, nire lagun mina Eira, begira kantan kolaboratzen duna. Rude Kanka melodikarekin, hori izan gure boskote hori posible baldin badegu erabiliko genukena batzutan, ere agenda kontuengatik. Beti ezin dugu denok egin, honek ere ez du nahikoa diruan baten denok beste gauzak alde batera uzteko, orduan baina gutxienez hori izan gure planteamendua pixkat lagun artean, eta izatea pixkat saioa ez bakarrik haiek pintxatzen ikantatzen, baizik eta pixkat kolore pixka gehiago ematea. Eta horren barruan ere esan nuke agian ez dela eszenatokiko proposamen bat, baizik eta sound sistemeko proposamena, sound system jaietan ez dago eszenatokirik, gaude agian ez zera protagonista, baizik eta ekipoa, soinu ekipoa da protagonista, eta jendeak igual batzutan ez zaitu ez da begiraten, dago zuen zuten, baina ez dago zutaz pendiente ez edo. Eta bideo hortatik esango nuke, ziurrenik nin sartutan nagoen elkartean, Basque Reggae Kultura elkartea, horrekin ziur ere antolatuko genukela zeo zer eta elkarrekin festa on bat egin. Zen ikusten ere reggaea ondo gozatzen dela, agian ez bakarrik ordu bateko kontzertu batean, baizik eta 5-6 orduko saio batean esaten duten bezala, bai hori bibrazioak uinak ondo barneatzeko eta pixat trantze horretan sartzeko. Ederki, Iker, gu gozatu dugu diskoa hau entzuten, epe laburrean disko hau dantzatzen ere gozatzen dugu, noiek dira azkenean festen oinarri nagusia, eta bitartean segi musika sortzen eta segi musika gozatzen. Ondo, mila esker zuei aukera emateagatik, honi promozioa emateko, eta espero dut gozatzea jendeak
gu gozatu dugu bezala disko honekin, erosten baldin badute, eta bueno, adi egotea gure horrengo proiektuei. Oso ondo, ni esker. Eskerrik asko.